Mila esker antolatzaileei, gonbidatu jasotzaren egia esan behar bali bada iaz nintzen etortzekoa, iaz ezinen gertatu zitzaidan, arrazoi familiar batzuk tartean zirela, eta esan datorren urtean etorriko nizela, esan datorren urtean etorriko nizela, eta zauten etorriko nizela. Zure gainera irrekitan egon zaeten ez batez ere bentzen motik entzuteko eta gero luntsi izateko, eta ez notario pelma baten gola berak zerri haunatzeko, labur jokatuko dut, behar bada labur egin. Hor arlo jakin batean, jokatu nauten, hau da zerbitzuen arlo. Nik zerbitzuen arloan jokatzen dut nire burua, besteak beste izateako nik gaur honan atorrelako profesional burua. Hau da, gaur egunean bulego zabalik daukan profesional baten ikuspegitik. Eta profesional hori euskalduna da, eta profesional horrek pentsatzen du, espalditik pentsatzen du zahartuta dagoelako, hain zuzen ere, euskaraz ere lan egin daitekela arlo jakin batean. Nire kasuan, zuzenbidearen munduan, eta zuzenbidearen munduan azpiarlo jakin batean. Hau da, notaritzako gora beretan. Esaten dena uste dugu, eta nire kasuan ni ez naiz bakarra, hiru notario daudelako despatxu berean, eta hiru egitetik euskaldun daudelako, alegin hori egin behar dela, eta alegin hori egin behar dela, barnetik, hau da, ez dugula egin behar betiko alegina. Egin dezagun erderaz, egin dezagun gaztelaniaz eta frantzesez, itzuli dezagun euskerara eta berinkatu dezagun fede publikoaren ikuspegitik. Ez, lan egin dezagun euskeraren ikuspegitik baldin bada, eta gero egin behar baldin badugu itzulpena erderara ingo du. Badakigu jakin planteamendu hau oso demagogiko izan daitekela ikusirik gaur egunean zein lege marka daukagun ego Euskal Herrian eta are demagogikoago izpakipar Euskal Herrian. Dena den, nik esango duke 26, 27, 28, batakitaka kontatzen hasien dago, nagoela notarizu, eta da mundu horretan egin izenetik, beti alegin horretan egiten izela eta urten poderatuz. Badirudi zerbait aurreratzeko aukera izan dugula duda. Beraz, nire planteamentu gehien bat joango da bide horretik, hau da. Guk profesional batzu gara, guk profesional batzu garen aldetik guk nahi duguna da zerbitzu hori euskeraz eskaini, jakin badakigu eta horretarako oztopo batzuk baditugula, oztopoak, barne oztopoak, lege markoa, oparkatu kanpo oztopoak, lege markoa, barne oztopoak euskera bera, ez da gola gaituta, gu gaituta, gola eta hirugarrena, presa handiko munduan bizi garela. Gure dokumentutan, hain zuen presa handiko dokumentuak izaten direlako. Hau da, ez diazko dugu, maileko lortzen espaldun dute, eta zelan joango gara, bien bidaiatzea testamentu egin gabe, eta orduan presa horren kaltetua beti izaten da Euskarra. Orduan, azken baten pentsatu dut, ia posibletan kalte inorik egin gabe, presaz bada ere, euskeraz ere lan egite. Eta tesitura horretan, edo ikuspegi horretan kokatuta, alegindu egin gara, aleginak egin izen ditugu azken urteetan, eta nik esango duke, zerbitzu hori euskaraz emateko moduan gaudela, entzuntzari kalte. Baina pentsatuaz, bi gauza. Lortu behar dira, dokumentu hauek egiten direnean dokumentu hauek, edo zin dokumentu eta ez ere gure kasuan, bata, hizkuntz kalitatea, eta bigarrena, kalitate juridiko. Biak, normalean, gustaturik, espainiak agertzen euskararen munduan. Hori da gure apostu. Hori egiteko zer egin dugun, goitik kretik azaldu. Beraz, agiriak izaten direnean, agiriak normalean, pertsona pribatuen arteko agirietan, eta baita ere, instituzio publikoen arteko agirietan, bi agiri mota egon daitezke. Agiri pribatua, normalean, hau pertsona partikularen arteko agiriak izango dira. Hau da, nolabait ofizialdu egiten ez direnak, baina alderdien arteko akordioak, alderdien arteko izpaketak, alderdien arteko adostasunak biltzen dituztenak, eta agiri publiko. Eta agiri publikoien barruan, Espainiako sistema, hegoaldeko sistema juridikoan, eta nik izango duke, eparraldean egosa gara gertatzen da, notario agiriak, agiri judizialak eta administrazio agiriak.
administrazio agirian ikustut ezagutzen dituzuela, agiri judizialei buruz esanik ez, eta notario agiria behar bada izan daitezkena ez ezagunenak. Horretan jarrun dut, nik. Horren barruan, beste azpi kategoria ditugu, bata polizak, lehen korredor de komerzio merkataritza artekariak egite zituztenak eta orain dano garen notarioak badanok egiten ditugunak, aktak, hau da, ara joan eta ikusi gizon hori, bai, gizona da, bai, gizonezkoa da, bai, emakumezkoa da, bai, fedea da, bai, hori ere euskera egin daiteke. Eta hiru, eskiturak, hemen dator esatetako notario dagoagun fama txarra, hau da, diru biltzari garela, eta diru zale garela. Eta hor, arlo zibilekoak, sanerosketa bat, testamentu bat, eskontz kontratuak, egin behar direna, eskontz bat duten dago. Eta hiru, eta bi markatu merkataritza arrokoa, sozietateak, esatako merkataritza sozietateak, kooperatiba sozietateak, eta barreko. Nahi bat dingo duzuen, gambio letrak ere bai, horrelako. Hoiekin zer. Hor, argi dago, eta buzurra esan nuken zuzen ere esango espanu, hoiek egiteko euskeraz lantzeko dokumentu horiek zailtasuna baditugula. Zailtasun, kanpo zailtasuna. Hau da, legeak. Gaur egunean Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian jartzen zuen baldintzak, ez dira onenak euskara aurrera eramateko. Eta ez da ere, barrene lan hori profesional batentzako euskara hori hartu eta horretan aplikatu ahal izateko. Dokumentu hauek eskatzen dutena da neurri batean ziurtasun juridiko goi mailakoa. Dokumentu hauek egiten direnean alderdiek nahi dutena da euren borondatea, euren arteko adostasunak egoki islatzea. Eta horretarako zein da hizkuntza ofiziala? Eta esango dizu ez, hizkuntza ofizial bi daude hemen, bai, eta bada, oraintxe lortu da, azkeneko urte honetan, lehendik gerra ostetik zetorren araudi, reglamentu notarioen araudia aldatzea, eta orain, agerkari publikoak idatziko dira, hau Espainia osorako dago jarrita, egilezpen tokiko hizkuntza ofizialetatik egilezleek aukeratzen duten horretan, ez usta egilezleekin, gauna dira. Egilezleak ez badira ados jartzen agerkari publikoan hizkuntza ofizial bat bakarrik erabilari, agerkaria idatzi beharko da bertan ofizial diren hizkuntza agerkaria bai. Guztietan, kopia usatuko dira tokiko hizkuntza ofizialetatik eskatzaileak aukeratzen duen horretan. Zer esan nahi du azken batean. Bi alderdiek aukeratzen baldin badute zein hizkuntza ofizialetan egin daitekela. Ez badago olako adostasunik, hizkuntza ofizial guztietan egin behar direla, beraz, dokusare badauka etorkizunik gurekin. Eta horretaz aparte, bakoitzak bere hizkuntzan eska dezake, berak esan behar duen kopia. Hau, ez dago indarrean Katalunian asko zaurrertuta daudelako, katalanak guztu hemendik egiko direla, horiekin ez gaude, hori beste galazia bat daude. Guk zer daukago Euskal Herriko autonomia erkidegoan paradogikoki bada ere ez asko. Gure euskararen lege horretan 25 urte bete dituen horretan, ez baitago artikulu berezirik dokumento publiko, dokumento notarialei buruz. Badago artikulua, orokorra, hain zuzen ere, erabiltzeko eskubidea etortzen duena, eta olakoak ez herritar guztiei ekonomia trafekuluaren moan arduraritzarekin izan ditzaten harremanetan euskeran ez gaztelaniako erabiltzeko eta bakotxak aukera duen bla, baina dokumento notarialik ez da gertzen. Badakizu guk beti eskatzen guk bolkinen egotea. Fetichismo hori ez da gertzen. Horrekin batera badago beste arazo bat, eta da, dokumentu horiek normalean erregistro publiko batzutara joaten dira. Zertako ingo ditut nik eskritzurak euskeraz, gero registrora joaten direnean euskeraz ezin bari egiteko? Arrazoi daukazu duna. Erregistro publiko horietan, aldertetik dituko Eusko Jaurlaritzaren Foru Aldundien pean daudenak, horiek euskerazko dokumentuak onartzen dituztelako besteko zara inskribatzen dituzten, eta estatetik daukago estatuaren menpeko bestelako registroak hor pauso batzuk eman dira, esaterako registro zibilen berrekitan ja, zar daiteke jabetza registroan, oraindik egin daiteke osa bakarra da dokumentu euskeraz eta gero aldameneko bederazko kopia sartu eta arabia. Beraz, markoa hor dago. Marko horren barruan, badira salbuespen batzuk historikoak, Frankoen denborakoak, Franko gindako opariak, eta foru zuzenbidearen ikuspegitik, hemen foru zuzenbidea berezia daukago ez hemen, ez bada Bizkaia eta Nafarroan,
hor badira dokumentuak euskaraz egin izateko prozedura batzuk. Hala eta guztiz ere beti dago problema, eta notario euskaldun espaldin bada nola egingo dugu notario euskaldun lartzen. Eta horra koska eta gakoa. Notario normalen zaten du, nik bakarrik fedea ematen dut, erderazko testua egin. Beraz, euskarazko testua zertara geratzen da, horren nik dutzen. Beraz, Nafarroko Foru Komunitatean, paradogikoki eta bigarren ez erabiltzen dut. Guna, badago artikulu bat, dokumento publikoei buruz. Esaten dena, eta batez ere eskualdunean, dokumento publiko euskara gutz egin daitezke. Zein da problema da dokumento publiko, eta izkribatu bai, problema da eskualdezko basko formalen, eskualdunean, ez dago registro publikoei. Egin egiteke, baina ez dago registro publikoei. Eta notario hiru. Bueno, hori hor dago, iparraldean zer esango dizut. Iparraldean egiten baldin baduzu dokumento publiko bat, notariok egingo balu dokumento publiko bat euskara hutzean, kartzera dagoa. Delito aldako, delito ez da, esan didotzen. Nulo, esan, deus ez goitik bero. Gehien ez ere egin daiteke gauza bakarra da, aldamenean jarri, zer hori, testua, euskarazko frantzesezko testua, euskarazko testua, eta ordoa adabatik dugu. Hori gila da, bai, hori gila da. Baina historia zer du, historia dioena da, eta berrekitan agertu da, beste asunto bat. Hau da, gerra aurreko notario bat bintzet egon zela iparraldean, hain zuzen ere, eta liburu horrein dela denbora gutxi produturatu da, hain zuzen ere, baserretaren arteko kofradiak euskara hutzen egiten zituzuna dokumentu publiko izan. Eta aldamenea jartzen zuen frantzesezko testua. Beraz, historiak zer erakusten digun, holako dokumentuak agertzen direnean, dokusare potente bat beharko. Horre dara gutzeko. Azken baten, gure historia ezagutzen ez dugunez, holakoak agertzen dira. Eta historian badira horako dira. Nora natorren? Argi dago. Eskema goiti betik hau izan dutzateke. Posible da gaur egunean agiria, eta barkatu kanpo markoari buruz larra egitzeitea, baina eski horrek balditzatzen du gero barneko lana. Posible da gaur egunean notario dokumentuak edo agiri, olako agiri notarialak euskaraz egitea, euskara hutzean, bai, baldin eta akta baldin badira, edo testamento baldin badira, oda kanpora begira, nolabaiteko registrora edo batera edo bestera espadoaz, bai, posible. Zer gertatzen da bestelako kasuetan? Bestelako kasuetan hartzen baldin badago zirkuito osoa, dokumentu batek egin dezaken, edo agiri batek egin dezaken dokumentu zirkuitoa, zagontzateke agiria euskaraz eta gaztelaniaz egin daiteke. Foro gasunetik, baldin eta zergapean baldin badago, hori ere egin daiteke, hori ere. Gero praktikan, bakotxak egin dut, zein foro gasun daukan horrean. Hiru, erregistro publikoa, posible izango litzateke euskaraz izkribatzea, bai, posible da, eta hala egiten da, zenbait kasutan bai Eusko Jaurlaritza, bai foru gasuna, bai erregistro zibilan berrekitan, eta gero, ez bakarrik aurkeztea dokumentua, ez bada inskripzioa egitea. Inskripzioa egitea da bigarren fase. Eta hor, oraindik gauza berretan. Zer gertatzen da bigarren kasua? Hau da, egiria euskeraz, foru gasuna euskeraz, ez dut horren erregistro publikoa, erderazko kopia behar dela. Gehi inskripzioa, erderaz egiten. Erderaz bakarrik. Eta argumento baina ematen dena da, ia nola sartuko duzun zuku dokumentu bat euskeraz, jabetza registro, edo merkataritza registro, baina artikulu berezi bat jarreta dago horretarako, horrek, balio duela estatuzuko, eta ia kadizko horrek konsultatu behar duen jabetza registro eta arkitzen baldin badu olako inskripzio bat egin nola, jarriko duen, karga dituna da ez? Teodorako mendian erosin egin txabeta? Olako argumentoak egotzen dira. Adirudi, itzulpen automatikoa, dokusar eta horreko rebetia existitzen. Esan diot, argumento gaur egunean ez dira argumento. Gertatzen da, beste argumento batzuk dela. Dena, hori guztioi horrela dela. Eta hori horrela esan ditu. Guk, inasekible esan desaliente. Pentsatu genuen. Eta hala egin izan dugu. Gure inguruan dagoen, euskaldunan dutin bada, eta euskeraz eskatzen dutin badu. Horri, erantzun bat eman behar zegoela euskaraz. Esango duzuen numantinoa zarete. Numantinoa beleiako eta tokatzen dira. Baina ez numantino beleian izatera den. Espada. Gutxienez bi helburu izatera. Lehen, eskatzen duenari zerbitzu ematen. Eta zerbitzu hori euskaraz.
eskatzen baldin bada, gu profesional garen neurrian, zerbitzu euskera zenun dugu. Eta bigarrena, uste dugulako, behar bada, uste izaten dira gehienetan, uste dugulako, horrekin ere, lan bat egiten dugula, gure neurrian, ahal dugu neurrian, eta jakina, beste lan batzukin koordinatuta, euskararen aurrerakuntza munduan. Euskara bera aintzinetze prozesu. Zer egiten dugu? Beste euskara doitu, gaitu, findu, zorroztu eta pixka bat txukundu egiten dugu ahal dugu neurrian. Nintzen, olako erabiletan arrotz izan ez da. Nundik nora, hori bigarren lan hori egiteko behar dugu, zerbitzuarena argi izan da. Bigarren lan horretan kontuan hartu behar dugu eta hori guretzat guztiz garrantzitsua da. Dokumentu horrek bideratzen dituen harreman juridikoak bere osotasunean hartu eta hor sartzen da gure lana legelari gisa eta juridikotasun hori bere osotasunean eman euskaraz. Horretxik planteatzen dut hemen, lehenengo puntua, itzultze lana versus sortze lana, eta ala planteatu dut versus jarri dut. Behar bada ez da versus, itzultze lana eta sortze. Ezinbestekoa da, urtetan daramagun puntu honetan, urteak eta urteak pasatu dira, eta badakigu, neurri handi batean, olako esparrutan itzultze lana beharrezkoa dela. Baina badakigu, itzultze lanean geratzen baldin bagara, etorkizun handirik ez daukagula, eta badakigu jakin